Egun danoi, eta, harremanetik lehenik eta behin nahi zugu adierazi, konfinamentu gauden hontane, helduekin psikoterapia zerbitzu eskaintzen jarraitzen deula, modu telematiko baten. Badakigu garai errexak ez diela, berte pasatzen nahi gan hauek, eta, kontzientzi kolektibo bat hartu duen bezala, pandemia honen aurrien eta elkar zaitzeko, garrantzitsu iruditzen zaigu baita ere, bakoitzak bere burue zaitzeko oportunidade bezala hartzie. Eta, aukera politia izan lehikila, bakoitzak bere burue zaitzeko denbora batzuk hartzie, edo zaiatzi behintzat egunero tartetxo bat hartzeko, gure barne espazio hori aldanda ondo nahi ondaien, konstiente alako eta danongan pizte hilako hainbat emozio, eta, hori danan aurrian, badakigu bildurre gara hontan emozio oso goiku edala, hortaz, gure aldetik mezue, hartu ezagun aukera bezala, bakoitzek bere buruekiko ondo tratatzeko eta espazio goxu bilau izeteko. Animo eta bezarkada badanoi.